Kaixo eta ongitorri jakindunera. Gaur eterrak ikusiko ditugu. Lehenengo eta behin, zer da eter bat? Eter bat da bi ordezkatzaile ezberdin oxigeno atomo batiz loturik dagoen molekula bat. Orduan, eterrak izendatzeko bi modu dauzte. Ordezkapen nomenklatura eta nomenklatura erradiko funtzionala. Iupak nahiago du ordezkapen nomenklatura erabiltzea. Zertan datza hau? Ordezkapen nomenklatura ikusi behar dugu gure molekula, adibidez honek, oxigeno atomo batez banatuta dago. Alde batetik karbono molekula bat daukagu eta beste aldetik bi. Orduan, nomenklatura honetan egin behar duguna da gure kate nagusia aurkitu. Hau nola egiten dugu? Karbono kate luzeena aukeratzen. Kasu honetan, hau izango da gure kate nagusia. Eta, orduan, hau jakinda egin behar duguna da kate laburrena izendatu oxi atzizkearekin eta gero kate nagusia izendatzea. Adibidez, kasu honetan gure kate nagusia hau denez, etil bat da, kate laburrena metil bat da, orduan hau izango da met karbono bat bakar bat daukalako, oxi eter bat delako, eta gero kate nagusia izendatzen dugu, metoxi etanoa. Kasu honetan, izango zen, behi aldetan karbono kopuru berdina dagoenez, hau metil bat da eta hau ere metil bat da, hau izango zen metoxi metanoa. Eta, izendatzeko beste modua, nomenklatura erradiko funtzionala da. Hau zertan datza? Nomenklatura honek egin behar dugun gauza bakarra da bi ordezkatzaileak alfabetikoki izendatu eta gero eter hitza ipintzea azkenean. Kasu honetan, adibidez, etil eta metil bat daukagunez, izango zen etil, metil, eter. Eta, kasu honetan, ordezkatzaileak berdinak direnez, hau izango da dimetil eterra. Hau izan da dena, eskerrik asko ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta webgunean jarraitu jakindun.